zaharren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibar jaun izaiteko. Eko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sinesten elemele paganoak. Bada itzulo sakon bat oihanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Irati filmak ez du inorrutzi zerresanik gabe, Sitxesen aurkeztu berri du Paul Urquijok bere azken lana, baina laster izango da Euskal Herrian, Donostian, beldurrezko eta fantasiazko zinemasteari halaxe emango baitzaio aurtengoan hasiera, baina 11 toki guztietan dela frogatzeko Euskal Komunitate Digitalari zerbitzua eskainiz Makatxinen ere izan gara azken egunotan. Non dago Makatxin, La Pampan eta Basamortuan, pandemia usteko aurreneko Euskal Aste Argentinakoa mundu osoan, garrantzitsuena bertan bidali berezi Marko Estedin. Argentinan ere egiten da euskara. Hori erakusten du 2022ko Euskal Asteak hemen Makatxin herrian ospatzen ari denak. Makatxin 5.500 biztanleko herri txiki bat da, eta aste honetan 1.500 lagun baino gehiago hurbildu egin dira hona euskara zabaltzera eta euskal kultura ospatzera. Antolatzaileek esaten dute Argentinako 50 euskaletxe baino gehiago hurbildu direla, eta Perutik eta Uruguaitik ere etorri dira zenbait euskaletxe. Euskal Herriko presentzia handia izan dugu azken egunetan, bai iparraldekoek, bai hegoaldekoek milaka kilometro egin dituzte Euskal Asteaz gozatzeko. Argentinan beraz Euskal Komunitatearen hitzordua eta bertan ikusten duzuenez Euskal Kultura adierazpideak, baina gazte jendeare bai Marko Estedinekin izan dira esate baterako, hemen gaude ekimeneko partaideak. Zer egin dute? Ameriketako kontinentea kilometro luze zeharkatu, aipatu dizugun bezalaxe, Makatxin aldera heltzeko eta Euskal hitzorduarekin bat egiteko. Prestatu dugu hemen gaude ditzen den proiektu bat, bidaia bat izango dena, bidaia kulturala ditu dioguna, eta asmoa da, hurrengo hilabetetan, Hego Amerikako euskal kulturarekin eta euskaldunekin lotura duten lekutatik pasatzea, eta hori kontatzea, sareetan, partekatuko ditugun bideo motzen eta edukien bitartez, kontatzeko hori, euskaldun asko gaudela Hego Amerikan, eta euskal presentzia oso handia dela hemen. Perfecto. Eta beste galdera bat da, zelan okurritu zaizue olako bidaia bat egitea? Pandemia garaian hasi ginen bidai luze batean pentsatzen, eta gero Iñaki graduondo bat egin zuen Mondragon Unibertsitatean, eta bere proiektu bukaerako lana izan zen hemen gaude proiektua aurkeztea. Orduan ja proiektu hori paperean geneukala eta bidaiatzeko ideia, esan genuen joan bar gara, Hego Amerikara eta bidaia egin.
Perfecto, oso ondo, eta azken galera, zelan ari zarete pasatzen, orain Euskal Astean? Bai, esan, iritsi ginen Buenos Airesera, gero hona etorri gara, eta harrigarria da, alde batetik nola bizi duten hemen euskalduntasuna edo euskaldunak izatea, hori kultura, ekimenak dagoen, ez dakit, herri guztiak lan egiten du Euskal Astea egin alizateko, eta gero ere bai, jendea oso jatorra eta oso irekia gurekin. Bai, denek gonbidatzen gaituzte beraien euskal etxeetara, hemen biltzen dira beste lekuetako pertsonak, euskal munduan ari direnak, eta denek gonbidatzen digute beren euskal etxeak ezagutzera, eta nahi dute ara bertara joatea, eta jendea oso jatorra. Kolpe lantaldeak ere halako kronika bidei bat plantatu beharko luke Euskal Komunitate Digitala bertatik bertara ezagutzeko eta jakinarazteko Hamaika Telebista mundu osoko, globo osoko edozein telebistatan ikusteko aukera duzuela aurrerantzean, bai zuzenean, baita nahiran ere Smart TV aplikazioa jaitsita. Eta publizitate tarte eder honen ostean, aizue, Euskal Komunitatea aipatu dizuegu. Espainiako komunitate ultra eskuindarrak berriz izan du halako ospakizun nola esan, askorentzat izango zen, kasi sinesgaitza, bai, benetazko izan da eta berdaderoa Madrilen Voxek egin duena. Beldurgarria, zalantzari gabe. Mozorroak ere beldurgarriak izan dira, baina mozorren esan nahia, are larria ba. Azalpenak zailak dira, kasu honetan. Datorrenaren aurrean gurutza bat hasi omen dute. Eta gurutza da horretan, helburuak beti bezalaxe, emakumeak, euskaldunak, ustezko normalitate batetik kanpoa dagoen edo nor. Gauza da, ultraeskuinak normaltzat jotzen duen hori benetan dela kezkagarria. Hitzak zailak dira, kasu honetan. Cabreamos siempre a los comunistas, feministas y PSOE, Podemos, Esquerra, Bildu, Puigdemont y Rufián. Resistencia, somos bachas, los podemitas son la democracia. Ez dakit baten bat gehiago goratzen den, ze zaila zait honi buruz gauza fundamentuzko bat adieraztea, espaldin bada, ustez, orain gutxi onartutako memoria demokratikoaren legeak goiti behera urratzen duela, izue, ez dakit, legez kanporatzeko eskaera ofiziala egin ote duen, Espainiako ultraeskuinak jakinda ez dela gertatuko akaso? Progre soy yo, progre soy yo. Espainiartasun horrekin zerikusia badu eta ez da kasualitatea, eskuinak bere nola esan show handiena egin nahi izatea mundu osoko bozeramaileen babesarekin batera, ez ezaguna zu Trump bera izan dutelak edo eta Poloniako presidentea ere bertan izan dutela. Gertatzen ari denaren aurrean baina, datorren asteazken honetan, hispanitate eguna izango da eta horren ondorioz ezarretako jaieguna, legez ezarretako jaieguna, bai lontokitan, bai irakaskuntzan eta baita unibertsitatean ere. Zer diote Euskal Herriko Unibertsitateko ikasleek asteazkenari begira, bertaratzeko asmorik bai ez itxita izango dira ateak, baina zer diote geure belaunaldi berriek hispanitate egunaren atarian.
Norbanakoaren zein komunitateari dagokion izaeran eragina dute kultura adierazpidek, kultur bizitzak, jarduerak. Ez dokamairu ezaguna dugu askok, baina akaso ezain ezaguna duela 40 urte, Nafarroan hiriburuan bertan egindako jardunaldiek eman zutena eta gaur egun 40 urte eta gero berreskuratzeko helburuz abiatu dutena. Bertan izan gara Maitena Muruazabalekin, bera da, besteak beste, ekimenaren antolatzaileetarikoa. Bueno, ni Maitena Muruzabal naiz, kultur programen kudeaketan ibiltzen naiz. Lehenik esan behar da, topaketa hauek badiera ospakizun edo gogorarazi nahi dute, orain dela 50 urte gertatutako zerbait hemen Iruñan. Izan zirela Iruñako topaketak. 72an hemen Iruñan oraindik pentsa dezagun diktadura bat zegoela, Iruña hiri txiki bezala konservadora zela, eta hemen gertatu izan zena zen 300 artista etorri zirela bere arte proposamen oso abanguardistekin barkatu. Hiria bete zuten, kaleko instalazioak ziren batez ere, eta, klaro, oso gauza, jendearentzat oso gauza arraroak, izango genuke egin zituztela hemen kalean. Adibidez hori, Sarasate pasea lekuan egon ziren telefono batzuk, komunikatzen zutenak beste jende batzuekin. Hiritarrentzat bazen gauza oso arraroa, ez zuten ez ere ulertzen. Ezen deus ulertzen. Ni ez nengoen, nengoen jaiota oraindik. Orduan, ni ere ezin dizuet sakonki, adierazi, baino hiritarrek ikusten zituzten gauza oso bitxiak, baino egia da arteetik gertu zegoena, edo esaten da inquietuz hori bazuena hemen, horrentzako oso garrantzitsua izan zen. Ze leiho asko irekitzen zion ikusten zuen guzti hori, Imaginatu Iruñan ez zuen alakorik ikusten. Orduan, jende batzuentzako oso garrantzitsua izan zen, estatu mailan ere oso garrantzitsua izan zen artearen munduan, Baino egia da, hiritarrentzat, eta gaur galdetzen baldin badugu, asko ez dira oroitzen. Beste batzuk bai, baino asko nire ama ez da ezertaz oroitzen, Eta orduan badago denetarik. Baino garrantzia eman behar zaio, ze bai izan zen leihoak ireki zituen zerbait, askorentzat. 8 egunez izan zen asuntoa, Uarte familia izan zen topaketa horien mecenas, enkargatu zuten proiektu hau artista bati Luis de Pablo eta gero honek deitu zuen Alexankori, eta artistek antolatu zuten ospakizun hori 72an. Oso gauza bitxia izan zen gertatu zena, pena ez zela gero nolabait errepikatu, eta orduan orain 50 urte geroago Nafar gobernuak nahi izan du nolabait hartu gertatu zena gogoratzeko, baino batez ere aprobetxatu zerbait programa kultural berri bat sortzeko. Eta Ramon Andresi enkargatzen diote proiektuaren ideia, komisaria izatea. Ramon Andres bada pentsalaria, poeta, ensaiista, eta berak orduan ideatu zuen programa guzti hau, eta bere hitzetan, ze ni ez naiz programa honen komisarioa ni bakarrik, produkzio lanetan nago, baino beraren hitzetan, egin behar dena da kultura aldarrikatu. Programa honek nahi duena da kultura aldarrikatu elementu kritiko bat izateko, kritikoak izateko behar dugu kultura. Eta gure gizartea orain pentsatzeko eta nolabait ulertzeko behar dugu kultura. Egiten diren topaketa hauek, hori kultura aldarrikatu nahi dute, gizartea ulertzeko, pentsatzeko, kritikoak izateko, eta guztiontzat daude zuzenduta, guztiok behar dugu gure gizartea pentsatu, badago zarata asko, badugu informazioa asko, baino askotan da zarata. Eta behar ditugu entzun erreferenteak, erreferenteen hitzak. Orduan, etorriko diren pertsonak, etorriko dira
ia 100 pertsona hitz egitera hainbat gairi buruz, eta denok entzun ditzakegun hitzak izango dira, ez? Bai, Ramon Andresek, komisarioak, dena honen programaren antolakuntza 10 gaietan egin zuen, ez? 10 gaien inguruan pentsatzeko. Bai elkarrizketekin, bai tailer artistikoekin, bai proposamen artistikoekin kalean, aretoetan, baina dena badago 10 gaien inguruan pentsatzeko, hausnarketa egiteko, ez? Pentsatuta. Hortaz, 10 gai dira, bai arteko arloetako gaiak, zinema, literatura, musika, eta baita Europa pentsatzeko, gure mendea pentsatzeko, teknologia, generoa, feminismoa pentsatzeko. Badago gai bat nik uste orain garrantzia handia duena, deitzen da gorrotoaren aurkako diskursoak, hori izango ditugu hainbat elkarrizketak, eta gaur egun garrantzia handia dituzten gaiak dira, ez? Bai, askatasun osoa egon da programa nahi izan den moduan egiteko. Eta Ramon Andresek pentsatutako guztia burutzeko, ez? Edo martxan jartzeko. Eta alde horretatik ez da inolako askatasun osoa, eta Nafar gobernuak bazuen oso garbi nahi zuela programa berri bat zerbait berria sortu, eta Ramon Andresi enkargatzerakoan argi zegoen pentsalari batek egiten zuela programa hau, eta errealitatearekin konexio handia izango zuen programa izango zela, ez. Eta bai, gonbida egingo nukela, mesedez jendea etortzeko, ze entzungo dutena garrantzia badu. Denok konpromiso bat izateko gure gizartearekin, ez. Komentatu dutez, Ramon Andresekin, ez dakit, igual pizkat ingenua baden pentsatzea artea eta kulturak aldatu dezaketela, dena, ez. Baina noski garrantzia handia dute hortan, ez. Ez gara Iruñetik aldenduko, asteburuan, bertan, Gobernu delegaritzari dagokion eskakizuna egin dutelako herritar hainbatek. Izan ere, torturaren praktika sistematikoaren lekuko den eraikina dau, eta akaso aitzindaria izan daiteken eskabidea izango da Nafarroan egin duten eskakizuna. Badago aukera errepresioa edo giza eskubideen urraketa gertatu diren tokietan toki horiek memoria gune bezala izendatzeko, eta orduan kontuan hartuta Iruñeko poliziaren komisaria zaharra, hau da, Merindades plazaren eta Paulino Caballero kalearen artean dagoen gaur egungo gobernu delegaritza, eta Guardia Zibilaren Galizia etorbideko kuartela, Nafarroako gobernua kargatu zuen txosten batean dokumentatuta gertatu zen bezala, 1960 eta 1978 urteen artean, 150 torturatu eta tratu txar kasu baino gehiago izan ziren bi espazio horietan. Eta gaurko golpez kolperen antenatikat albistegi zerbitzuaren azken minutuak, sare herritarrak, aste honetan egindako azken kilometro horiekin lotuko ditugu, izan ere, Euskal presoei ezarritako sakabanaketa politikaren amaieratik gertu gaudela irudikatzeko, ekitaldi jendetsua izan da asteburuan Donostian ospatu dena. Urteko mobilizaziorik handiena antolatu du gaur hemen urriaren 8ean Donostian, izanbidearen azken kilometroak bulebarretik Pio 12. plazaraino egin dituzte, eta 12etan manifestazioari ekin diote hemen atzean ikusi dezakezuen bezala. Milaka pertsona gerturatu dira gaurkoan Donostiara, eta hemendik Ilunberaz ekingo diote.
Ikus dezakezuenez, gaur aldarrikapena festaz josi dugu. Pozik gaude, milaka eta milaka kilometro egitea lortu dugulako. Euskal Herriak beste biztanle kilometroa alegia. Pozik gaude era berean, bai Euskal Herritarrei esker eta bai alderdi politiko eta sindikalen akordioari esker urruntze politikarekin amaitzen ari garelako. Hala ere, eskatzen duguna da, amaitu daitela bai presoei eta hogein familiei aplikatzen zaien salbuespeneko legedi eta bai politika, presoen egoerarekin behin betiko amaituko lukeena, eta gaurko eguna behintzat izan daitela edo balio dezala ordura artekoa disfrutatzeko eta ongi etorriak izan zaiteztela guztiak eta disfrutatu dezazuela guztiak. Indarra inberdala, klaro, ahi diala poliki-poliki irtetzen, baina ondio barrun gelditzen diala, jendea gelditzen dela barrua. Jende ugari, bildu du esan da bezala ekimenak, aldapagora, harrapatu ditugu hainbat. Besteak beste, datozen hilabeteetan eta garaietan, egoera honi amaiera emateko beharrikote dagoen, eta horretarako zein urrats falta ote den, oraindik ere, urratzeko. Presoak etxean behar ditugulako eta gure artean espaldin badu egiten nork egingo du. Hemen egon behar gara, nahi eta nahi ez. Aurrera pausok ematen nahi dira, baina oraindik lana... Oraindik gelditzen da, desente. Baina, bueno, oso pizkana dijoa eta hau presa daukagu. Así que venga, eman egurre. Lan gehiagik dago dit, eta ezin da txer gelditu. Hala ere, aurrera pausok ematen nahi dira, bai, txiki, motzak, luzieten da. Bueno, aurra joan badaia. Dispertsioa baindik estatuan asko dago, jende asko dago estatutik, kanporatuak, eta orain ez duaz sentidurik oraindik egotea dispertsio hori. Ze 2018an, eta ja, finala egin zuen, eta dispertsioa nola bengantza bat dala estatu. Eta pasua handiak egin dira, baina oraindik kamino asko gehatzen da. Preso guztiak alik eta azkarren etxian bertiugulako. Oraindik beraz, indarra inbarda ez? Esan dakoa, Sare Herritarrak asteburuan jaialdia ospatu duela Donostian, Hamaika Telebista bertan izan da, izango dugu gehiagorik honi buruz kontatzeko, asteazken honetan saio berezi izan dugu duzuelako, eta bereziki datorren larun batean, izan ere jaialdi horretako protagonista nagusia izan zen, musika zuzenekoa, hori ere bilduko dizugu banda zabalean, hori beraz datorren larun batean izango duzuena. Besterik ez gaurkoz, badakizue, egunero izango duzula hemendik kolpez kolperen eskutik, Antenatik at. Joateko bide, ez aldu posible, joan dena itzultzerik libre. Bide, oinazpiko bide. Eta guztiok batera, bidean jarraitzea beharrezkoa dela, konponbide hori gauzatzeko. Besarkada estuak, salbuespen legedi honen jopuntu nagusi diren eta sufrimendua gehien pairatu duten senide guztiei. Betetzera guaz, euskal preso guztiak etxera